Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurko hitzaldian Androideko baimenen inguruan hitz egingo dugu eta pixkaten gaur egungo aplikazioak danak bai mikrofonoa edo interneta edo beste telefonoak dokan beste edo zen tresna erabiltzeko ematen dizkiogun baimen horiek nolabait konfiguratu egin behar dira, vale? Eta horren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan. Beti bezala, komentarioen atalan izango duzue kezkaren bat edo izan ezkero, bertan idatzi izakezue, eta noizean ben begiratzen jango naiz, eta zuena zalantza horiek argitzen saiatuko naiz. Beno, hitzaldiarekin hasiko gara, vale? Zer dira, Androideko baimenek gure pribatutasuna kontrolatzen laguntzen digute. Hauek babesten bai dituzte. Duela urte gutxira arte, telefona instalatzen genuen edozin aplikazioak, basikoki nahi zuen egiten zuen telefonoko edozen tresnarekin. Bai galeria, bai mikrofonoak, edo bai ubikazipo GPS-a, Bluetootha edozen tresnarekin nahi zuen egiten zuen, nahi zuenen aktibatzen zuen, erabiltzen zuen, bale? Gaur egun, legeak bultzatuta, derrigortuta, erabiltzaileari galdetu egin behar zaio, zer egin nahi duen, aplikazio horrekin, bale? Ea baimenak eman nahi dizkion edo ez. Beraz, adibidez, WhatsAppa erabiltzen dugunean, gaur egun WhatsAppa denok erabiltzen dugu, ez denok baina, bai gehiengoak, zer gertatzen da WhatsAppa, Telegram edo horrelako aplikazioetan? Kasu batzuetan, audioak bidaltzeko zer egin barra dago aplikazioari baimena eman bartzaio mikrofonoa erabilizateko. Mikrofona zertarako mezua grabatu alizateko. Bestela ezin du mezu hori grabatu, bale? Baina horretarako baimenak eman behar dizkiogu aplikazioari. Baimenak normalean hasieran ematen zaizkio erabiltzen dugun lehenengo aldian sistemak berak galdetuko digu, ea baimenak eman nahi dizkiogun edo ez, eta behin baimenak eman da, hortik aurrera beti baimena horiek izango ditu. Politikatan edo aldaketak badaude, sistemak berriro galdetuko gaitu zer egin nahi dugun horrekin, ze baimen eman nahi dizkiogun. Datu murriztuak sistemaren egoera eta erabiltzailearen harremanetarako informazioa, hori alde batetik, eta ekintza murriztuak, adibidez, lotutako gailu batera konektatzea eta audioa grabatzea. Azkenean, nolabait talde ezberdinetan banatzen dira, baina esan zagun helburua gauza bera. Beraz, baimenak, app-ak instalatzean ematen dira, instalatuta, behin aplikazio instalatuta, irikitzerakoan orduan ematen zaizkio baimenak, Eta koherenteak izan behar dira aplikazioaren funtzioarekin. Hau da, instalatzen dugun aplikazioa audioak grabatzeko baldin badira, ez diogu baimenik eman behar GPS erabiltzeko, adibidez, geolokalizazioa edo Bluetooth erabiltzeko. Ez dauka zentzurik guk eman diogun erabilpenarekin, Hau da, zentzua izan behar du. Adibidez, hemen dauzkagu bi adibide, meteorologia apa, kokapen baimena baduka zentzua zergatik. Guk gauden tokian egin behar duen eguraldia jakine baldin badugu, aplikazioak non gauden jakin beharra duka, eta horretarako kokapeneko edo ubikazioko tresna hori erabiltzea onartu egin behar da. Beste adibide bezala, kalkulagailuaren apean, kokaparen baimena ez dauka zentzurik. Zergatik, ze kalkulagailuak ez dauka zertan jakin beharrik non gauden. Guk eskatzen dizkiogun ariketa horiek egiteko, ez dauka beharrezkoa informazioari, beraz ez dauka zentzurik hori eskatzen. Eta aplikazio horrek hori eskatzen badigu, aplikazio hori ez genuke erabili behar.
Erabili dezakegu, bai, baina ez litzateke gomendagarria erabiltzea horrelako aplikazio bat, bale? Beraz, ikus ditzagun baimen mota desberdinak. Bueno, motekin adierazi nahi duguna da, ze tresna ezberdin dauzkagun telefonoan, eta horiek erabiltzeko baimen emateko garaian zeintzuk dira baimen horiek eskaini bartzaienak, bale? Alde batetik, gorputzeko sensoreak, zure bizitza konstantei buruzko sentsoren informazioa lortzen dute. Hau telefonotan ez, baina ordulari edo horrelako smartwatch edo horrelako gauzetan, bai, bale, zergatik zen normalean, bihotz taupadaketan neurtzeko tresnak izaten dute, eta kasu horretan, baimen eman dezakegu hori tresna hori erabiltzeko edo ez, bale? Beste bat, nahiko antzekoa, jarduera fisikoa, bale? Zue jarduerari buruzko informazioa lortzen dute. Hala nola, oinez edo bizikletaz egindako bilaldiak, pausoen kontaketa eta gehiago. Bale? Bueno, hau ere, kasu honetan, honek informazio ezberdina lait batzen du, baina alde batetik ubikazioaren edo kokapenaren tresna ere erabiltzen du. Zergatik, zeren jarduera fisikoa egiten dituzten aplikazio horiek, beste gauz batzun artean, kokapenaren GPS hori erabiltzen du, bibiltzen dugun tokitik, rutarik grabatu alizateko eta informazioa lortzeko. Baina horretaz gain ere, aplikazioak informazio horrekin, bihotz taupaden tresna hori ere erabilita eta beste gauz batzuk kontun hartuta, ibilaldi zenbat posa ditugun, ariketa fisikoa gogorretzen edo ez, informazio asko nolabait kalkulatzen da, eta informazio horrekin zer egiten den ere, kontu zibili behar da. Mikrofonoa bestaretik, hau kasu argienetako bat izaten da, bale? Hau da, mikrofonoaren erabilpenarerako, baimen ematen diogu, bai edo ez. Gauza bera, kamerarekin. Kamera erabiltzea onartzen dugu, edo ez. Bai, argazkiak ateratzeko, edo bideoak ateratzeko, bale? Eta hauek, telefonoaren memorian gordetzeko, azkenean. Bale? Bueno, ikusten ez zalantzarik edo kezkerik ez dezu idatzi, beraz, aurrera jarraituko dut. Beste baimen artean, deia registroak, bale? Zure deien historiara sartu eta honetan aldaketak egitea. Hori baimentzen dugun edo ez. Bale? Azkenean, segun eta ze aplikazio, kasu batzuetan, gure deien erregistrora sartzeko baimena eskatzen digute, eta hortarako hori galdetu egingo dugu. Beraz, kasu hauetan ere, kontuz zer azkenen, registrorretan, deitu diguten eta guk deitu degun jendearen datuak daude hor. Beraz, informazio garrantzitsua da. Beste atal nahiko garrantzitsu bat, kontaktuak, kontaktuen zerrendan sartu. Azkenean, kontaktuen zerrendan, ez daude bakaderek izena-bizenak eta beraien telefonoak. Bertan, informazio asko egon daiteke, adibidez, e-mailak, jaiotze data, biziren helbidea, beraien laneko telefonoa, edo laneko e-maila, laneko helbidea, kontaktuen zerrenda horretan informazio asko egon daiteke, ez bakarrik izena-bizenak eta telefonoak, eta azkenean informazio oso garrantzitsua da, guztia, naiz eta bakarrik izena-bizen eta telefonoak izan. Nahiko datu pribatuak direla esan daiteke eta datu horiek babestu egin behar ditugu. Bestaletik, telefonaren baimena, deiak egin eta kudeatzeko. Hau da, linea telefonikoa erabiltzeko. Beste bat, sartzen diren SMS-etara sartu eta SMS-ak bidali. SMS-ekin ibiltzeko baimen horiek.
hauek ere ja nahiko ezagunak dira, vale? Nire ustez, hemenen artean, 3 hauek izaten dira ia erabilienak, beste 2 edo 3rekin bat egin da, vale? Kasu honetan, zer daukagu? Hurbileko Bluetootha, vale? Hori, Bluetooth erabiltzeko baimena edo ez. Kasu honetan, geroz eta gehiago edozein aplikazioak Bluetooth erabiltzea eskatzen digu, batez ere, ordulari edo edozein tresnarekin lotu behar baldin baditugu, vale? Ze ordulari edo smartwatch gaurrengo smartwatch hauek, aplikazio bat izaten dute, hauek lortzen duten informazioa, nolabait gero telefonora pasatu alizateko eta informaziorik kudeatzeko eta nolabait erabiltzailearentzat edo modu eroso batean informazio hori erakusteko, vale? Eta horretarako ere, baimena eman behar zaio, 2 tresnan artean informazio trafiko hori baimentzeko, vale? Bueno, Wi-Fi tresna beste bat izango litzateke, aplikazio batzuk Wi-Fi erabiltzea eskatzen digute eta horretarako Wi-Fia konektatuta izan behar dugu. Eta Wi-Firik ez badukagu, ez du funtzionatzen, vale? Ez dira kasu asko, baina kasu hori gertatzen da, vale? Eta hurrengoa, kokapena edo ubikazioa, vale, txintxetaren sinbolo izaten duena, kasu horretan, nolabait telefonoa edo tresna hori non dagoen kokatzeko balio duena, vale? Beraz, gauza hauekin ere kontuz, zeren aplikazio horrek jakingo du non gauden momentu ero, vale? Baimena emanezkero. Beraz, kontuz gauza hauekin, vale? Ze azkenen nahiko informazio sensiblia da. Kokapenaren tresna horren erabilpena normalean ze aplikazio motatan ematen da? GPS-a erabiltzen dutenak, adibidez, zeintzuk dira? Google Maps edo estiloko aplikazioak, mendian ibiltzeko aplikazioak ere bai, edo bizikleta edo oinezko rutak egiteko balio dituzten aplikazioiek, kiroletako ordulari edo horrelako tresnek dauzkaten aplikazioetan ere nolabait rutak agertzen edo erabiltzen duzen digute, beraz hor ere ubikazioko tresna hau erabiltzea eskatzen digute, vale? Baina beti bezala, bai honekin edo bai beste dozen tresnarekin, beti pentsatu barra dukagu, eskatzen dugun baimen hori zentzurik badaukar erabiltzea edo ez, vale? Ze ez badauka zentzurik ez genuke aplikazio hori erabiliar, vale? Ze azkenean, horrek esan nahi du, aplikazio horrek informazio bat jasotzen da bilela, eta guk baloratu behar dugu jasotzen duen informazio hori justifikatuta dagoen edo ez horren erabiltzeko, bale? Ze azkenean, guk gure informazioa aplikazio horrekin partekatzen gaude. Beno, zer gehiago? Egutegia, bale? Telefonak egutegi bat izaten du, eta bertan daukaguen informazioa, hor ere, informazio garrantzitsua egon daiteke kasu batzuetan. Vale? Beste bat, nahiko garrantzitsua ere bai, biltegiratzea. Hau da, guk telefonoan edo smartwatchean dauzkagun argazki, bideo, edo horrelako gauzetan, bale, kasu horretan biltegiratzea urrengo puntarekin ere lotzen dut fitxategiak eta multimedia edukiak, bale? Argazkiak, multimedia edukia, hau da, bideoak, audioak bakarrik, bale? Guzti hori memorian egoten da, telefonoko memorian, eta telefonari baimena eman behar diegu kasu batzuetan, memorian daukagun informazio horrek irakurri ahal izateko, bueno, irakurri edo irakurri esan nahi duenan, da informazio hori ikusi, bale? Edo informazio idatzi, hau da, dokumentu berriak bertan sortzeko baimena eman, edo bertan daudenak aldatzeko baimenak eman, azkenan dana bat da, bale? Beraz, hemen ere, kontuan izan behar dugu, aplikazio bati, baimena ematen baldin behar diogu, memorian daukagun argazki, bideoak eta ikusteko,
zentzurik badauka, zeren gero aplikazio horrek zer egingo du gure bideo eta argazkiekin. Oda, hori ikusteko aukera baldin badauka, gero informazio hori lortuta gero zer egingo du informazio horrekin. Badauka beste enpresa bat bidaliko dizkio argazki eta bideoiek, guk baimena ematen baldin badiagu, nahi duten egin dezakete zentzu horretan, bale? Horregatik garrantzitsua da pentsatzea eta normalan egiten ez duguna erabiltzaile bezala aplikazioa instalatu horretik baldintza batzuk daude eta baldintza horiek irakurri egin behar dira, bale? Baina, bueno, horiek dira hola orokorrean, orain arte ikusi ditugun telefonoetan eta smartwatch hauetan izaten ditugun tresnak, bale? Eta aplikazioei tresna hauek erabiltzeko baimenak ematen dizkigu, bale? Baina baimena ematen zaien baimen horien artean baimen guztiak ez dira berdinak, bale? Ezberdinak daude. Eta pixkat horren inguruan hitz egingo dugu orain. Baina lehenengo galderaren bat daukazuen edo ikusiko dut. Bale, ez duzu zer idatzi oraingoz, beraz jarraituko dut gaiarekin. Bueno, baimenak eskuratu, telefonaren doikuntzak irekiko ditugu, bale? Hemen baimenak ikusteko edo finkatzeko aukera ezberdinak dauzkagu, bale? Bi bide daude. Alde batetik, baimenak aplikazio zehatz bateri aplikatuko izkigu, da aplikazio konkretu batean sartzen gara eta aplikazio horri nahi dizkiogun baimenak ematen dizkiogu, bale? Hori aukera bada. Beste aukera bat zein da, baimen motaren arabera, hau da, baimenek ez daukatenen edo baimen konkretu bat daukatenen aukera hortan sartzen gara eta hor lista bat izango dugu baimen hori eman dizkiogun aplikazioekin. Eta hor nahi badugu aplikazio horiek listatik kendu edo aplikazio berriak lista horretan sartuko ditugu, bale? Bi aukera horiek dauzkagu. Lehenengo hauetako batekin hasiko gara eta horretarako zer egiten dugu, bueno, telefonoaren doikuntzetan sartzen gara, ondoren aplikazioaren aukeran sartzen gara, bertan telefon dauzkagun aplikazio lista izango dugu, bale? Eta hor aukeratu behar dugu guk nahi dugun aplikazioa, bale? Aplikazio horri baimenak kendu edo jarri ahal izateko. Orduan, nahi dugun aplikazio hori aukeratzen dugu, bertan baimenak sakatzen dugu, bale? Eskubiko irudian ikusten dugun bezala, bale? Permisos edo baimenak kasunetan, euskeraz. Eta gero aplikazio horri baimena eman edo ukatu badiogu, bertan agertuko da, bale? Ze baimen mota dauzkan edo ez zen baimen ez dituen, bale? Gero baimen baten doikuntza aldatzeko, ukitu eta hautatu interesatzen zaiguna, bale? Eta horrela egingo genuke nahi dugun aplikazio bakoitzarekin. Hau da, kasu horretan irudian Gmaileko aplikazioarekin egin dugu, baina horrela egingo genuke nahi dugun beste edozein aplikazioarekin, bale? Banan joan beharko ginateke, nahi ditugun baimen horiek jartzen eta kentzen, bale? Baimeneko atal horretan. Beste aukera zen da, lehen komentetu izan bezala, beste aukera da baimen motaren arabera, ez aplikazioaren arabera, bale? Beraz, hemen lehenengo doikuntzetako aukeratara joango ginateke, eta bertan privacidad, bale? Edo gestor de permisos, hemen gauza da daukagun telefonara bera pixkat aldatu egiten dira pausoak, baina gutxi gora bera antzekoak izaten dira, bale? Baina kontuan izan, telefono guztietan ez dagoela toki berdinean, zergatik azkenean telefonoen fabrikanteak aldatzeko aukera izaten dute, bale? Bai izenak, bai kokapena eta orduan hori kontuan izan, bale? Beraz, doikuntzetan sartu, gero privatasuna edo privacidad edo gestor de permisos, bale? Eta bertan agertu ezkigu, hemen eskubiko irudian agertzen den bezala, baimen, telefono edo horreleko tresna ezberdinak, bale? Ubikazioa, kamera, kalendaria, mikrofonoa, registro llamada, sensoreak, bale, SMS-ak,
Eta bertan aukeratu behar dugu, adibidez, kamaran sartzen gara, eta kamaran agertuko zeguna da, hemen hori erabiltzeko badaukaten aplikazio ezberdinak. Vale? Eta bertan gehitu edo kendu dezakegu listatik nahi ditugun aplikazioak. Vale? Eta hemen motan artean hauek dauzkagu. Vale? Normalan nire daude, baina kasu honetan lau aipatuko dugu. Onartu beti. Vale? Horrek zer esan nahi du? Beti erabiltzeko baimena aukala. Berdin dio zertarako zein kasutan beti erabiltzeko baimena ematen diogu kasu horretan, vale? Onartu betiko aukera horretan. Bestea, onartu aplikazioa erabiltzen ari bada bakarrik. Nik onartzekotan normalean hau gomendatzen dizuet, vale? Kasu honetan noiz erabiltzeko hemen dauka bakarrik aplikazio hori erabiltzen dagoen bitartean, hau da, naiz eta baimen hau aplikazio ezberdinak izan, nik adibidez Google Photos erabiltzeko, Google Photosek irikita daukan bitartean erabiltzeko baimena izango du. Baina aplikazioa ixten baldin badut, ez dut baimen hori izango, bale? Eta horrela aplikazio bakoitzarekin. Vale? Hau da, erabiltzen ez badaude, aplikazio irikita ez badago, ez du izango baimenik tresna hori erabiltzeko. Vale? Beraz, nolabait horrela pixkat aplikazioak mugatu egiten ditugu beraien lanetan. Vale? Hau da, guk ez badago erabiltzen badakigu kasu horretan aplikazio ez badago irekita ez gaudelako erabiltzen, ez diogu uzten tresna horiek erabiltzen. Vale? Lehenengo kasuan onartu beti berdin dio guk irekita daukagun edo ez, berak nahi izan ezkero erabili egingo du tresna hori, vale? Baimena eman ezkero. Bueno, hirugarren aukera zein da? Beti galdetu, hau da, tresnak erabili behar dituzten bakoitzean sistemak galdetu egin dugu. Baimena eman nahi diozu hau erabiltzeko, vale? Eta azkenok aukera zein da? Ez onartu, hau da, ez diot baimenik ematen tresna hori erabiltzeko. Berdin dio zein den kasua. Aplikazio irekita, itxita egotea, berdin dio. Bai edo bai, ez diogu baimenik emango kasu horretan. Vale? Eta baimen ikusitugun lau mota hauek, baimen hauek, tresna bakoitzarengatik aplikatu behar dira. Vale? Hau da, mikrofono batetik, SMS-ak bestetik, erregistro llamada bestetik, kontaktuak, kamera, horrela bakoitzarekin. Vale? Baina normalean aplikazio bat irikitzen dugunean, berak esango dugu hau erabiltzeko zerbitzu aktibatu behar daukazu, edo erabiltzeko baimen eman behar diazu. Vale? Oraindik baimenik ez daukadalako. Eta kasu horretan aukera hauek izango ditugu, eta hor guk aukeratu behar dugu. Beti onartu, eta jaz digu berriro galdetuko, onartu bakarrik aplikazio irekita gonean, hemen ere ez digu berriro galdetuko, baina bakarrik erabili ahal izango du. Bai, aplikazio irekita badago, gero beti galdetzea jartzen baldin dugu, beti galdetiko digu, zer egin nahi dugun baimenekin, eta ez badugu, azkeneko kasuan, ez badugu onartzen, ez diogu baimenik ematen, eta ez du berriro galdetuko. Vale? Baina kasu horretan pixka trampa da, zeren baimenik ez duenez, erabiltzen saiatzen garenan berriro esango dizu, hau erabiltzeko baimena eman behar diazu, bestela ezin izango dute erabili, vale? O ezingo dute lan hau egin. Vale? Bueno, labur bilduz, vale? Baimenek gure pribatutasuna kudeatzen dute gure gaioten, vale? Bai telefono, bai smartwatch edo horrelako tresnetan. Vale? Hainbat baimen mota daude, vale? SMS-a, kamera, mikrofonoa, vale? Hau da, gaiuak dauzkaten tresna ezberdinak, eta beste aldetik tresna hauek erabiltzeko baimen horiek, vale? Mota ezberdinetakoak izango dira, hau da, bakarrik aplikazio irekita dagoenean, baimenik ez, beti, vale? Edo beti galdetzea erabili aurretik, vale? Eta
bukatzeko, baimen hauek edozein momentutan aldatu ditzazkegu, bale, konfiguratzeko. Baina, hori, aldez aurretik segun ze aukera erabili dugun, ez digu berriro galdetuko. Beraz, doikuntzetako menura joan behar izango dugu, ia beti bezala, eta bertan ikusitugun bi aukera hoien bitartez, bai, aplikazio konkretura joan da, edo baimen mota konkretu horretara joan da, eta bertan aplikazioak jarri edo kendu. Vale? Bi aukera izango ditugu, baimen horiek nolabait kudeatu alizateko. Vale? Biak azkenean gauza bera egiten dute, beraz ez dago berik edo kerragorik. Vale? Nahi dezuten aukeratu, vale? Gustoken aukazuena eta kitxo. Bueno, mila esker gaurkoan hemen gurekin egotegatik, vale? Kezkarik izan ezkero mesedez idatzi, komentarioen atal horretan, eta erantzuten saiatuko naiz. Eta bestela, gaurkoan hemen utziko dugu. Gogoratu nahi zuet, aurtengo azken aurreko hitzaldia dela hau, vale? Ostegunean hitzaldi berdina, baina gazteleraz izango duzue. Eta urtarriak 3an berriro bueltan gaude hitzaldiekin, vale? Kasu horretan goizean, dokumentuak eskanatzeko aplikazioekin. Aste horretan, betiko moduan, aste artean euskeraz, ostegunean gazteleraz, vale? Urrengo astean urtarriak 10 nola eskatu eta aktibatu klabe PIN, vale? Hau da, Madrileko Gobernu Zentraleko klabe PIN deitzen den ziurtagiri digital hori nola eskatu eta aktibatzeko pixkat esplikatzen dugu. Urrengoa urtarriak 17, kontsultatu zure trafikoko puntuak eta historiala, bale? Hori, internet bidez gure trafikoko puntuak kontsultatu eta pixkat kudeatzeko, bale? Gure historiala. Eta hilabetea bukatzeko, urtarrian bukatzeko esan nahi dut, zer da eta zertarako baliatu bizumak, bale? Ordaintzeko sistema bat da, ezagutzen ez duenarentzat, eta telefonaren bitartez egiten dugu. Vale. Bueno, eskerrik asko zurieneko hemen gurekin egotagatik, eta zalantzarik ez daukazute, gaurko hemen utziko dugu, vale? Mila esker berriro ere, gurekin gaurkoan hemen egotagatik, urte berrion, egu berrion, vale? Eta urrengor arte. Agur.